Hernanin izan galako ontxok eskuratzeko. Hementxe gaude Lapikon, Hernanin eta gurekin Aitor Lasa Txorienen izan zen ondioetan maisua den hernaniarra. Eta ikusiko duzuen bezala, hemen onto aukera, naiz eta berak dioen gutxi dela sasoia bukatzear delako. Begira ze ontio puska. Hori handako zinatzeko berena, Aitor? Hori hoberena izan ziteken, segun zenentzat. Esate hobe batzuk sabore gehiago izaten dula, handia denean. Baina baita ere galtzeko gehiago izaten du. Esponja azpian izaten du. Eta orduan hau ikendan bermatu gehiago. Osoa bai, baina bermatu. Adibidez, labeako hau ez dago benena. Baina, revuelto adiko edo zatagian pasata jateko osona. Eta batik bat zonmorroa ez dezala eduki. Ingot erdibikatu, ikustearen egiten dugu sanoa dagoela. Ikustezu? Oso sanoa dago. Oso perretxikuna gertatzen da, handitu eginda asko egualdia, ostu eta ikenda horbela azpinda atatzen da perretxikua bain eta ikenda handitu. Lehen gare baten, oain da 15 egun, ontoa zengoa dena ba, txikia. Eta goxoena eta trinkoena orduan? Goxoena baino gehiago trinkoena. Zenbaitei hau gustatzen zaio eta zenbaitei esaten du, honek saborek ez du, handian nahi dut. Hori bakoitzan arabera. Gehienak hau erosten du, galestikoa da. Karo, zetik hau nola gehienak aguantatzen duen, eta hau da eskaera, hau inbarrak oratu, bestian ezin dezunak oratu. Hortxe, Aitor Lasaren ekarpena, Lapikokoa, Hernanin, eta ontxok aurkezpen honetatik ez dakit gehiago ze behar duen Euskal Herrin, ezta? Nik hemendik ontxotara juten den jende asko ez daukan ideaik ez eta errespetu pixkat gehiago ontxoekiko eta pertsikoekiko eta mendiakiko. Hori da. Ez duzuena ezagutzen ez ikutu. Ezagutzen dituzena jaso eta bestiak nahizta kaltegarriak izan. Ez eman ostika bat ez, hau txarra da. Pum! Ez, biziak daude. Gizaki biziduna dira, orduan, utzi ontxoak. Hori da, eta hasi berri bazate, eta zuen lehen aldia balima ontxota zaztela, galdetu dakinari. Nola hartzen den, ez? Espora hoik nola mantendu, nola zehatu, ez galduarazi, labanakin nola mozten den. Zein otar erabili behar den, poltsa plastikorik inoiz ez. Poltsa plastikoa eramaten balin bada mendira, ez bota.